Astera doa partidua, sakea Ruben Belokirentzat. Sake gaiztoa, ondo gurutzatua eta tantoa. Bat eta huts hasi da Ruben Beloki aurretik markagailuan. Eta ondo sakatzen duen atzelaria. Sakatzaile handie bai. Normalen atzelai baldarra gogo izatetxuk. Sakatzen, baina Ruben Beloki sakatzaile handiedek. Gainea sakea ondo nahastitzen dik. Batzutan motz, bestetan luze. Aurtengo finalen ikusi ben, aurreko sake honetan ikusiek. Sake motza gurutzatue, ezkarpa eta jo eta ero indek. Mina handia egiten du bai sakez Ruben Belokik. Badoa, burlatako atzelaria. Orain, sakea zabalera, erdira, eraman Mikel Goñik. Bosgarren kuadrotik, Belokik. Berriro ere zabalera. Bildu Goñik. Biak ere ondo, ezkerrez. Goñik eraman. Zazpitik. Eskuinka da bikaina orain, Ruben Belokik. Bederatzitik jaso. Mikel Goñik. Orain. Dejada egitea junda Mikel Goñi. Zuzenean txapapera pita huts. Goiek berak kantxa dena. Eraman Goñik Belokiren sakea. Barruan izan da bai. Orain. Ezkerrez aire zuzenean kanpora. Pena izan da. Ederki gozatu du. Ezkerrez baina zuzenean kanpora, 3-huts. Nagusi, orain arte, Ruben Beloki, baina partidu hasi besterik ez da egin. Eta kontu neukibeek hemen sakekin beste frontoietan ebai, baina hemen atze hontan pelota asko ibiltzen dela eta sakekin hemen takada beti pasatzen dek buruz-buruko partidutan. Baina frontoi batzuk oaindi zailago izatik gorra, eta frontoia oso gorra, pelota asko ibiltzen dek eta hemen sakea bueltatu da dominatzea pasatzeako askotan asko kostatzen dek. Eta gaur ikusiko izkiu takadak. Ruben Belokiren sakea. Kantxar dira. Eskuinez. Jaso Goñik. Orain ere ezker Sotamanoz. Atzera Belokik. Aire zondo defendatuz Goñi. Hortxe du aukerako pilota. Eskuinez atzera ondo gozatuz. Eraman Belokik. Ezkerrez oso ondo burlatako atzelaria. Ondo usten, Mikel Goñi asko ibiltzen aidek. Orain eskuiz, Sotamanoz. Besteke bai. Ezker gantxoa, irietxe eginda Ruben Beloki hortxe du pilota Mikel Goñik atzera. Oronazka horreariaren lehen tatua. 1-3 eta zoramen armailetan. Eta haze tantoa jogatu dena, haze tantoa da zer rimon eta airez ez hartago eman dituen batek eta bestek. Eta bige oso ondo egoin kontan, Mikel Goñik Sotamano ikeragarri, gero ezker gantxoz, bain berriz Mikelek Rubenek airez jotatzea berriz ezker gantxo bikain, hor nolabait iritsita deja da indik Rubenek eta gero buru gainetik pasatzea, haze tantoa jogatu dena. Oso politia. Eta oraingoz behintzat, denok espero genuen bezala. Politia bagarrik ez gogorra gainea, eta pelotarik hemen txe. Gu inguru hontan hemen ben botilerokin, masajistakin, denakin, eseita. Alduten bezala berriro. Arnaz hartuz. Biak ere ondo. Ikuskizuna emanez, tantu gogorra jokatuz. 1-3. Azken hau izan da Mikel Goñiren lehen tantua. Eta berak egingo du sakea. Biak ere kantxan dira. Eta sakean ere abantaila du Mikel Goñik. Kuadrotiko abantaila. Lehen goitxure zarra ditu pixkatoi. Lehen txapeldunak eta txapeldun orde jogatzen zuen beti bentajo ematezioan sake herri oitxura dek, tradizio bat.
Eta hor ere txapeldunak eman duena, Mikel Goñi. Ondo gozatuz, haze zartakoa, ezin eraman. Ruben Belokik baztertu egin zaio pixka bat pilota hori. Eta oso ondo gozatuz, Mikel Goñi 2-3. Tantu bat, besterik ez bilen artean. Eta bilak ere botileroei kaso eginez. Aurreko jokaldia. Ezin eraman, Ruben Belokik. Goñirentzat sakea orain. Belokik ondo eraman. Zabaleti zabalera Goñik. Ondo baztertuz. Goñi aukerako pilota. Atzera. Azke paletak frenatu du pilota hori berriro ere. Hortxe du. Nahiko indi, botea txarrain, da nik uste deja dingo zula, baino atzea jodik. Orain ere atzera. Oie bai, Azte pelota. Azte pelota jamaten nahi dana Ruben Beloki. Goñik atzera. Nahiko nahi dek. Ez du aurrean arriskatu nahi. Jota jo. Oronezko aurrelaria. Eskuinka da bikaina. Hau ere eraman Belokik. Orain ezkerrez. Bi eskukin ondo gozatuz. Eta kanpora. Haze tanto jogatuena. Eta zenbat pelotaka segidon joitu Mikel Goñi. Haze tantoa jokatu dutena zioen hor Jose Antolosak, Mikel eta Abel, tanto benetan gorra eta ona, eta Mikel oso serio hor, pilotak oso labur geratutako bat pilota bat ere izan du, eta denetan atzera serio eta egurra. Ba, eta egurra, ez? Den eta ikusten zizizkion doaiak, baina nik esan barbanu bereziki eskuz banaka, ez? Pilotari luzea zelako indarra handikoa, eta horren erakusten doz, eta gaina pilota pisuak ere muitzeko gaitasuna bazeuken, ez? Eta batez ere, eta tantontan ere ikusten da min gehiena ezkerra egin ikentzun. Ezker hori berezi ezen guztiz, baina eskuinekin puntiun zegoanen ere oso urruti biltzen zu pilota. Dena zeuken ona sakea, joa, eta tantoa bukatzeko garaien ere errestasune. Tanto nekagarria izan da, oso gogor. Oso nekagarria, ez? Belokik ere izugarrizko defentsazun atzelari izateko, eta batez ere Goñiri ikusten zaio, ez? Atzetik aurrera jokatzen zuenean, bere gorputzarak zuen pisu hori ere oso ongi probesten zula pilotari indarra emateko, eta izugarrizko pilotak ada jo ditut Antonetan. Mikel Goñi eta Ruben Beloki Gasteizko jaietan 2001an, esatari Fermin Aramendi eta Jose Antolosa. Txapelketako partiu batoko haitu hilebetetan prestatzen, eta egun hartan dena eman behar dek, eta egun hartan ezpagitzen, akau, izatek, eta urduan presio handio egin jogatzek, eta askotan txapelketako partidutan asko zokerra jogatzek. Mikel Goñiren sakea. Gurutzatua, ezkerrez jaso Belokik. Az ezkerka da orain Oronozko aurrelariak. Eta Belokik ezin eraman. Aldapa gora jartzen ari zaizkio gauzak Ruben Belokiri. Mikel Goñiren sakea, sake gaiztoa, gurutzatua. Eraman ezkerrez Belokik. Ondo baztertuz. Eta biak ere nor baino nor. Mikel Goñi zazpitik. Belokik ere atzera. Baina aurreak ikundek, gehitxo ibiltzen aidek. Gehitxo ibiltzen aidanez. Aukerako pilota Ruben Belokik atzera, airez. Sartuko da Goñi, baina behera. Ematera junda gainera, hortxe txokoan sartzera pilota hori. Ez du asmatu, launa markagailuan, bigarren berdinketa. Sake gurutzatua. Ezkerrez jaso Goñik. Dejada. Ondo atera zaio oso ondo Ruben Belokiri. Bosgarren kuadrotik ezin eraman Goñik. Bikaina atera zaio. Oso ondo bai. Antzeman zio ondo junde, baino hain ondo atera zaio getzuan harrapatzeko. Urrutitik. Hortxe, txaparen gainean. Saiatu da Goñi, baina ez zegoen ez, pilota hori harrapatzerik. Belokiren sakea. Ondo eraman Goñik.
inongo zailtasunik gabe, gora juntzaio Ruben Belokiri, ondo gozatu du. Baina gora. Atzeneko bisak Rubenek ez batea asmatu ezkerpa eta ginata izkik. Oain berriz, oain kontan, atzenek kontan Mikel Goñik ondo, resto bikain indik, 6 kuadron jarri dikia, bote inda. Hundek eta Ruben ematea, hundek eta goiko koltsoitik gora juntzaio pelotoi. Jaso Belokik ezkerrez. Zabaletik Goñi. Eta honek ere gora. Zartada ederra mandio bai. Baina zuzenean goiko koltsoira. Sake gurutzatua. Eta hori gora. Bigarren pilota segidan gora. Erresto bikain izan de baino ikasin darrezakek pixkat dena imatea jute behatziko adrotie eta bakik. Eta askotan horreatik pelota gehiago galtzen dek eta erresto gehiago ere bai, saketita, hola. Sake gaiztoa. Kentzea jute izlako, ondo horreztatu digo baine. Haze zartaman diona, Jo. Ondo Mikel Goñi, atzea gatorrita, Orain, ezkerrez, aire sartu da Goñi, atzera berriro Belokik. Ondo gurutzatuz, haze zartaman diona baina, erdi besagain jarrita. Guaine bai, haze zarta. Dominatzen pasa da Mikel Goñi. Haze tanto jokatu dena, Ruben Belokik emanez, gozatu zarta ikeragarri joatuzki, bai, Mikel Goñik ze eman dizkio. Hemen atzea etorri, eta aurrera ezkerrez jartzeko asmoako eskubiz, 5 kuadro 6ak enduik Rubenek eman atzea, ezker gantxozo jodik airez, geho berriz atzea berriz, urdun ikeragarri eman ziok, eta ia dominatzea pasaek, eta guain eskubiz hartu nene bai atzea berriz, Hor bizpairu tanto galdutako izan dituzte aurretik, baina gero hau berriz ere ikaragarria. Hori da, eman beharra biek ala biek. Alaxe da bai, errestasune ikusten da, pilota jotzeko garaien errestasune, eta gero Mikel Goñin beste doaietako bat, ezkerrez aire zartzen zunen, besoa zabal-zabalinta, indarra hundi ematen zion, eta askotan aurkaria atzerak ateratzen zuen. Lehen Fermin Aramendi esan dut ez, Iñaki Mikeo da esatari lanetan Josean Tolosarekin, jarrai dezagun gozatzen. Orain ezkerrez, airez defendatuko da Beloki, ondo. Haze zartada, hau ere eraman Belokik. Era bat dominatuta burlatako atzelaria, ezin eraman pilota hori airez. Eta laugarren berdinketa markagailuan. Zazpina, ondo emanez. Mikel Goñi nagusi da, azken tanto hauetan. Kalidade ikusten zaio, ikeragarrie. Kalidade ikeragarrie. Ez gaur bakarrik askotan erakutsi, baina gaurre erakusten nahi dut. Zein lezaken. Eta oaindi harritzen hauna, dejada bat ez tekin, Serio jokatzen nahi dut, ematen eta... Oso serio. Oso serio, Eta ondo gaina, fisiko ze ondo rekuperatzen dut. Tanto gorra jokatu izkie, baina rekuperatzen ondo rekuperatuz eta fresko ikusten dut. Goñiren sakea. Adoa, Ordonostarra. Sake gaiztoa. Ez niraman Beloki. Sake zindako. Lehen tantoa Goñiren zat. Eta horretik berriz, Ordonostarra. Ondo ari da gaurko honetan, hasieratik serio. Eta tantu bakoitzean ateratzen zaio Joaquin Plaza. Botileroa lasaitzea. Horrela jarraitzeko esatea. Tantu bat aurretik. Mikel Goñi, bi egin ditu Sakez Belokik. Hauz izan da Mikel Goñik egindako lehena. Goñiren sake gurutzatua. Kontuz botea, kontuz. Belokik, dejada oso altua. Goñik, orain. Komedia, Goñiren zat, eraman. Haze pelota eraman duna, Pilota hori, biparetak, ez deritxikor. Ez deritxiko, arriskatu egin du Belokik. Alare saiatu da, bere burua lurrera bota eta dena egin du. Ez du galdu nahi ez, nola nahi gaurko honetan.
Mikel Goñik, 5. berdinketa. Hala ere. Indun dejadoi tontoa indik gaizki jarri alako pelotana. Efektoki junde pelotoi eta Zabale gaizki jarriaren dejada altu indek. Ondo jarrita egon baliz, sikera dejada ona ingozin detzen errapatuko. Ojo, ingozin, baino gaizki jarri alako oso dejada altu, eta geho torriek okerra. Geho pelota harrigarria amandik, baino alperrik. Oso zaila. Ni etzei nola amandun, pelota harritzeko muko, aia pasatutako pelota. Eta gerazet jokaldia, Belokik egitakoa. Geho bipa eta efektokin dotore indik, Belokik. Aurrelari handi baten moduan amaitu du Ruben Belokik azken tantua. Eta hemen gauzak ez daude batere argi. Oraingoz behintzat berdinketa. Argia da, bai markagailuan baita kantxan ere. Eta ze partidua ikusten ari garen. Eta diru paretxun, aurreko katantonena kontuatu, nola zaun dirue, baina mile gorri kantatzeie, baina nomio iparea dituk. Beldurra sartu du Mikel Goñik, hasierako. Bai, beldurra sartzen nahi, bai. Belokiren datuak dituzu esak ezindako bi paretak bat, beste dejada galdutako 2. Horietako bat behartuta. Berak egingo du orain sakea. Oain ez sakatzen nahi, Ruben. Luzea, eraman Goñik. Eta gora. Oso ondo gozatu du aukerako pilota harrapatu bai, baina norabidea ez da ez. Ona izan, zuzenean gora, haze oparia. Ederra, hoi guztu hartzedek. Mano jokatzen nahi izenen, holako zea bat hartzen dugu oso guztua. Asko gostatzealako sake hartzea hemen. Eta eman zio, bai, gerri esartuta emane, bai, ikeragarri, baina goiko kotxea zuzenen. Ez zuen barreza, oso aurren nuen pelotoi, Mikel Goñik ez erresto hona egin, ematea jundeek ez gozatu. Eta nahiko frontixetik bertan utzizio, baina Ruben Belokik gerri esartu. Eta eman ziok, baina gehiegi. Alako pilota galtzea ba amorru emango du, Aukerako pilota eta gainera besteai sakea eman. Ni berriz hola txapelketako partidutan daulako pelota errezak eta galtzean dituen, gero aste guztien ametxetan, eta intxoan da hori nagoatzen itxoan. Beti, tanto hori buruan. Bai. Goñiren sakea, kantxaren erdira. Erdi huts, Belokik, bipareta Goñik, hortxe da. Burlatako atzelaria atzera. Oain, ala. Atzera erize pelota eman du. Goñik, azze defentsa, orain ere aire sartuko da. Hau ezin eraman, baztertu egin dio. Belokik pilota hori, bera ere aserre, bere buruarekin. Eta aspalditxon da alkarri errestazunek ematen. Mikel Goñik izan dit, ez dula deja egin, arritutan eola, eta oain bi segidan indizkiek eta bi gaizkiat ez aizkiek. Eta oain goare, bipa eta efetokin itia jundek eta oso gaizkindik, eta errez iritxiek. Eta hemen buruz altze bali maek, bakik. Ezin buru altxageo. Eta beste berdinketa bat. Alkarri errestasunek ematen atzeneko tantotan. Bi pelotarik. Rubeneke bai eta Mikel Goñike bai bi aldiz. Hortxe dugu txapelduna, Gorriz. Txapeldunen kolorea. Badoa burlatarra. Sake. Erresto bikaine. Erresto bikaine bai. Sake gaiztoa, erresto bikaine. Ez du gehiagik baztertu. Txarraek. Oide goi. Besagai. Azte pilotak ematen ari den. Gaurko honetan Mikel Goñi. Biak ere oso ondo defentsan. Eraman hau ere. Belokiri baztertu ezkerrez. Orain ezker sotamanoz. Haze pilotak adamanduen Oronostarrak eta tanto egin gainera. Haze tanto jokatuna baina.
Ruben Belokik eman zio, baina Mikel Goñik Ikusteko izan da tanto hau ere. Hemen atzeak etorri da Birritan atzeraka nola joan den, nola eutsi dion, eta gero ezker sotamanoa, ezker paretara, eta tantoa berak. Bai, hori zen ez, Mikel Goñiren azkenean ezkerra ez, defentsa lanetan atzetik eta izugarrizko errastasuna eta konfiantza zuen, eta gero aurreraka ere sotamanoz, lehen beraitzak ere esaten zuen, bezala, Mikel Goñiren sotamanoa berezia zela, eta ikusi da ez, edo zein egoeratatik indarra emateko gai zela. Eta ikusten ere bai, auspoz, ongi zegoala ez, partidu eta iraunintzula auspoz. Eta zitundo haiekin auspoz irauten baldin bazion, eozine irabazteko gai zen, kasu honetan Rubeneri izan duzen bezala. Jarrai dezagun partida ikusten. Aldearekin aurretik Mikel Goñi. Sake bihurria, gaiztoa, hau ere. Eta ez da iritsiko frontixea. Ala nola, saiatu da Ruben Beloki ezin eraman, 12-9. Eta gaurko neurketa honetan Mikel Goñik izan duen alderik nabarmenena. Aurrelaria. Hau ere sake gaiztoa, baztertua. Eraman Belokik, biparetak eta orain bai, ederkin gainatu du Burlatako atzelaria. Eta konfiantzaz bete-beteta. Oain gontan bai, beak esan zio, bauen garaie, beburu itazita eta ondo ikusten den Mikel Goñi eta oso fresko. Oso fresko bai, fizikoki oso ondo. Partidoari ederki eutxiz. Ondo asmatu du hor. Olonaztarrak, badoa Mikel Goñi. Sake motza, gaiztoa ezin eraman Ruben Belokik. Eta mina handia egiten ari da. Hasierako jokaldiarekin, sakearekin hautxe da. Sake egindako laugarren tantua. Hau kantxaren erdira. Ez du asko baztertu pilota zaila. Dejada, ez da iritsiko bigarren botean jaso du Ruben Belokik, ez da iritsi pilota horretara. Nahiko indik erresto indartsu izan dek. Baina hemen tantoa Belokirentzat eman dute. Eta bigarren boten eman duen un batxe bai. Markagaino bai golbentzat eta hemen bigarren botean nabarmen iritsi da Ruben Beloki. Da aurrekoa eman die, emate bai, eman bali mau ere. Oain kontua ditu Plaza eta Mikel Goñi. Aurrenekon garbi, zandala ematen dik, pelotoi. Joaquin Plaza epaileekin, bi pilotariak ere, Goñiren Keinua Serre Oronozko aurrelaria. Hau izan dek, a ber. Garbi maten dik, aurreko zean, Ondo iritsi da bai. Beste zea batetik, angulu batetik ikusteko aukerik izate den. Iritsi ez dana Ruben Beloki da, honek bigarren botean jaso du. A ber. Lehen botean. Aurreko boten ematen dik. Entzal jendea Serre. Bai, instintu ikeragarri ez frontoien, mundu guztia Sarreo, mundu guztia. Ikustek, jendea zutituta, txaketak, kantxara. Hau izan dek, hau. Hoxe bai. Aurreko boten ematen dik, garbi. Behintzat guri hasiera batean etzaigu iruditu. Garbi ikusi dugu. Epaileak txartzat eman du. 14-10. Eta orain, ez alda, dezentratuko. Mikel Goñi ez aldu orain burua galduko. Lasai dirudi baina sarratu da bai, Oronozko aurrelaria.
epaileen erabaki horrekin. Deno garritu atxik pizke bat, deno garritu atxik, gure ia tantoa jota etxera esan digu. Esan dinik nahiko indula pelota hori ondo zea iztea, arriskutzen zala. Eta frontoien oa indi jende altxata izkigu ikeragarri, Ruben Belokizai. Hortxe, pilota zale bat ikusten duzu, Zale bat bagarrik, ez dena, ditu txistu gai dena, denako asko behintzat. Eta zapatak eta dena. Jaurtitzen. Ez da hau ez. Neurketak merezi duen itxura. Eta Ruben Beloki, sakatzera doa Burratarra. Saki gurutzatua, ezkerrez. Este sakatzen ari Ruben. Eman Goñik. Ondo bildu, Zabaleti Goñik. Beloki katzera. Ondo gozatuz eskuinez. Amarretik. Goi, erreztazune. Eraman Goñik. Orain. Eskuiz, Sotamano, zazze pilotak adaman duen. Ikeragarri. Sekulakoa. Atzeak daterik. Azterana jarri dizkion. Belokiri. Haure. Eskuiz, Sotamanoz. Beloki kalduen moduan eraman. Ona izan da. Deja da ez da iritsiko orain. Ez da iritsiko. Jendea. Erotuta dena zutik, Mikel Goñi txalotu. Sekulakoa izan da, eta hau lankideok berriz ikusi behar dugu, hau mansoago ikusi nahi du. Pilotakadak banan-banan aztertu nahi ditugu, tanto honek merezi du eta. Goñik aurretik zel lan egin behar izan duen, 10. kuadroaraino atzeraka joan, eta begira ikusi egingo du. Belokiren sakea, gurutzatua, Goñik ongi erantzun, 6. Belokiren pilotaka da, 8 Goñik eraman. Hemen Rubenak sekulako ematen dio eta begira nola etorri den 10. kuadroraino eta saietxetik non jarri duen. 6an, hankageldian 6an. Eta hemen zer egiten duen. Sotamanoz jo eta berak ia 10. Ikusteko, ze klasea eta ze indarra, ez? Hor 10eraino joan hankageldirik goiko posture nola eramateko pilota. Gero hemen etxian dejada egiten du Rubenek, urrutitik joan beharra Goñik, baina lehenbizikoan iristen da, eta tanto, aurreko tantoan dudakoa Belokiri emana zioten, hau tanto ikaragarria, zirraragarria. Bai, zabantzari gabe, tanto izugarria, ez? Eta gaur egun osoan zer komentatzen nahi garena, ez? Pilotazaleak hau ikusten zuenean, uste zuen Mikel Goñi izango zela hurrengo hamarkadan, pilotari oberena eta txapelketa guztiak dominatuko zituena, ez? Gero beste egun batzuk txarra okerragoak zeuden, baina Abelek askotan esan duen bezala, Curro Romero toreroa bezala, azkenean horrelako egun batek, egun txar asko kentzen zituen, ez? Eta izugarria da zer nolako erraztasuna zuen pilotari honek pilotan jokatzeko. Eta zer nolako indarra behar duen hor, ez besoetan bakarrik, gerrian eta hanketan, 10 atzeraka joan, eta hankageldian, gorputzaren indarra baliatzeko aukerari gabe, berriz ere 6an jartzeko, Beloki jotako pilotaka da, ark izaten zuen kargarekin. Pentsatu eta ark erabiltzen zuen pilotakin gaina, pilota oso pisutsu erabiltzen zuen Rubenek, eta horratzetik askotan ongi jotare, bere bile joantare, kosta ikentzen eramatia, eta honek hankageldirik goiko posturan, eta non jarri gaina, ez? Lehen aipatzen, behin eta berriz aipatzen duna, klase handiko pilotari eta holako partidutan ikusten zen nora iritsi ziteken Mikel, edozein irabazteko gaizela, eta hau partidu hau eta tanto hau ere zirraragarrik. Eta zen holako gaitasuna, Mikel, behin eta berriz jendea zutik jartzen. Hori da, azkenean bera ere Mikel Goñi osotasunean zen, ez zen bakarrik teknikoki gauza individual bat hartuta baizik, eta osotasunean, estetikoki nola jotzen zuen pilota, tantoa bukatu eta gero nola itzultzen zen berriz ere sakera, badirudi izketaldi bat edo konversazio bat zuela ere publikoarekin, ez? Berak tantoa bukatzen zuenean, publikora begiratzen zuen lehenbailen, eskuak altxatu, animoak ematea eskatu. Musuak bota. Hori da, azkenean plazagizona zen, eta bere osotasunean gauza teknikoak bai garrantzitsua ziren, baina beste guztia askoz garrantzitsuagoa. 15. tantoa izan zen hori Mikel Goñirentzat, baina atzetik doana Ruben Beloki da, orduko txapelduna,
hemendik aurrerakoa ere, gozatzen jarraitzeko modukoa. Besa gaine, eta geho Sotamanoz bost kuadro jo, eta behatzen jarridik. Da, gehor pelotortare txarre eritxiek, nahiko indik, Ikeragarrizko tanto izan da, gauza harrigarri ikusten nahi etxik. Nola jokatzen ari den gaurko honetan. Mikel Goñi, izango litzateke, honek beti ala jokatuko balu. Lase ikusten dugu, serio. Eta pelota zale berekin, berekin zerek, Tanto agindunen, frontoi guzti altxaek, Guztiak zutik. Oronoztarra animatu, ez da dudarik. Jarraitzaile guztiak atzetik dituela. Sake gurutzatua, zortzitik ezin eraman Ruben Belokik. 16-10 badu aurrera markagailuan. Hauxe izan da bere 5. tantoa Sakez. Mina handia egiten ari da Sakez. Eta Ruben Beloki berri Saken ez bate asmoatzen nahi. Aurreko atzeneko lau Sake, ezkerpa eta jota ez bate asmoatu. Eta Mikel Goñi berriz asmoatzen nahi, eta Sake hau eraman beharreko hauen alare, Eta Ruben Belokire gaizki errestatzen oain atzeneko Saketan. Gero eta urduriago burlatako atzelaria. Goñiren sakea, orain kantxar dira, eskuinez. Eraman ondo Belokik. Orain ezkerrez. Hortxe du pilota, Mikel Goñi deja de egitera joan da, txapapera. Azze pilota galdu duen orain Oronozko aurrelariak. Joaquin Plaza seituan altxada aserre. Eta biak ere bakoitza bere botilorarekin. Carlos Armendariz, Joaquin Plaza. Eta nondikan hasi den. Aukera txarra etzin, baina... Egitera hortxe. Baina ez teka asmoatzen nahi. Ez teka asmoatzen nahi, laugarren etxeula eta 3 gaizki eta zaizkiok. Eta beste bat berriz, bipa eta huegue ondo atea zaio. Baina, zea txarraek. Meia txarraek. Lautati bat ondo atea zaio. Lautati bat ondo, bai. Sake orain Belokirentzat. Txaloak txapeldunaren ere. Hau, zailagoa de sake hau. Sake ona bai, luzea ez da iritsiko. Ez da iritsiko Mikel Goñiren erantzuna. Orain asmatu du ba, sakearekin. Ruben Beloki. Sake egindako 3. Hau ia sake oso gaiztu hauen, Hortxe pasa izan ez izan. Mikel Goñi behiatu ziok. Paile izan ez hau ezatzen pasa. Ez da bala izan. Belokiren sakea. Sakea motzagoa. Ondo. Eraman Goñik. Errestoa bikaine, Haze zartako orain Belokik. Ia 10. kuadroraino eta az erantzuna Goñik. Az errestazun haugen. Botera jokatzen. Orain, Sotamanoz. Ezkerrez. Belokik atzera. Ezker Sotamanoz, biak ere airez defendatzen. Nor baino nor, aurreko kuadroetan, Belokirentzat pilota atzera. Gurutzatuz, iritsi eginda Goñiren pilota, bipareta, kortara ez da iritsiko Mikel Goñi. Haze tantoa benetan bikaina, emozioz beterikoa, Belokik egindakoa. 13. lortu du Ruben Belokik, 13-16. Aldea murrizten eta Mikel Goñi lurrean. Neka eginda aserre bere buruarekin. Baina ze tantoa jokatu duten bi pilotariek. Oso tanto gorra eta ona jokatu die. Ruben Beloki tantoetan zartako latzak eman zizkio, baina hemen atzetik oso ondo moldatuek Mikel Goñi bati ezkarrakin erreztazun ikeragarrikin. Gio airez jokatu die biike eta Mikel Goñi aukera izan dizkik igual pasatzeko, hoi ez, baina
aurreako pelotak adan ez dik gozatu behar bezala ez da gerreza, eta hor berriz Ruben Beloki iritsi eta bi paetain dotore gainea, bi paeta eta bi nekatuta ia lurren bukatu dira, oso tanto ederra izan dek. Ondo jogatutakoa, gorra, dotorea, dena, hemen aukera izan dik, bi paetain dik erdi efektokin. Mikel Goñi aldageletan. Eta haze pasada hartzen ari diren bi pilotariak. Bere burua lurrera bota du Mikel Goñik. Sake oso motza eraman Goñik. Gutxigatik ez da falta izan, orain ezkerka da bikaina Belokik. Jaso Goñik baina kanpora. Botea kanpoan egin du pilotak, 14-16. Haze sakea, arriskatu egin du Ruben Belokik, oso motza. Nahiko indik, sakea ikeragarri gaiztua izan den, motza. Ona izan, otxarra izan. Eta nolabait eramandik, eta gero Rubenen ezkerka da ikeragarri izan dek. Frontiz dena aprobetxatuta, atzeak ajun. Eta nolabait ezkerrak ineramandik, boteare ondi indi pelotorrek hemen asko ibiltzen dekatzen. Eta gehitxu irikidik, eraman indi, baina gehitxu irikidik. Eta nahiko indi Mikel Goñik. Eta guai atzea berri dirue pare-paren gorri. Naiz eta asetikun. Sakea zeok. Markadariun aldeare bat zeok, baina sakeare baita sakeke asko balio baitu. Asko, buruz-buruzko neurketetan. Batzuk urdin eta bestatzuk gorri kantatzen. Azken partziala gorri, lau eta utxokoa. Orain ere, sake motza. Hau ez nire manez. Azte sakea. Oso biurria Ruben Belokik egindakoa. Oain bai hasi esakatzen. Oain bai atzeneko bizrakek zitxalak izan dituk. Ruben Belokik iztik asmoatu lehen, baino oain hasiek. 15-16, berriro ere hortxe Ruben Beloki. Sake ikeragarri izan dek, Zitala benetan bai. Laugarrena. Ruben Belokik egindakoa sake ez. Eta 5 hautseko partziala. Ruben Belokik. Egindakoa, badoa burlatako atzelaria. Orain, sake txarra, eraman. Buruainetik bolea sartu behar. Goñik otxe du aukerako pilota ezkerrez, sartuko da atzera. Berriro ere boleaz Beloki defentsa lanetan. Atzera Goñik. Laugarren kuadrotik, ondo gozatuz. Eraman Belokik. Behin da berriz atzera, ondo gurutzatuz pilota. Oso ondo defentsan ere burlatako atzelaria. Horra pilota zaila eraman. Orain Zabalera, Sotamanoz. Dejada egitera joan da. Goñi bipareta Belokik. Iritsi. Goñi eta eraman Belokik azze pilota jaso duen orain honetan. Biak ere, nor baino nor ezin eraman orain. Haze tantoa biak ere. Neka ginda hortzen zuen lurrean. Haze tantoa jokatu zuten horrere. Sekulakoa. Zirraragarria, sakea errestotik hasita. Sakea erdira atera zuen, baina indarrean ateratako sakea. Eta ia buruz gain pasa zuen, errestoarekin, Abel. Ia buruz gain pasatu zuen eta ikusten da partiun beren ere gehiora joan ziela, ez? Gero eta tanto hobek, nekea gero eta gehiago baino alare erritmoari eutxi itxendioa,
tanton hartan ere oso gorra, naiz botera, naiz sotamanoz alde guzitatik emaken, pilotari bakoitza, emaken eta asmatzen. Eta lehen aipatzen ginen, edozein irabazteko gaizela, eske momentu hortan Ruben Beloki egungo txapeldun zen. Horre guandiken merito handigo ematen dio Mikelek intzuna, baino bien jokue ikustekoa tantontan. 24 pilotaka da izan ziren tanto horretan, Mikel, Goñik ikaragarri eman zion, eta gainera ezker horman sartu zituen pilotakadari gehienak Rubenen defentsa ere aipagarria. Bai, hori da agian aipagarriena, ez? 19 urte pasa direla, eta gaur egungo partida, buruzburuko partida askoren itxura duena, ez? Pilotari bat jotzen, beste aire, edozein momentutik erasotik defentsara pasatzeko aiziela eta aldrebes, eta Goñiren batez ere sake errestori izugarri izan da, ze beti zetorren, eta nik uste dut pentsatua beho zuela pilotak da hori, ze bestela edozein beste pilotarik erreparatzen badiozu sake horrek daukarren pixuari, ez diozu eskorla sartzen. Bueno, hurrengoa sakez egin du Oronoz Mugairiarrak, 18 eta 15 aurretik da. Eta sakez egindako 6. Ia atzelari handintza batentza eta txapeldun handi batentza gehitxo gaue, ezkerpaeten ondo atea zaiok, eta eraman beharreko sakea. Nik uste gaur Ruben egin hortantxe faiatula, beak atzeneko bisake hiru hor oso onak ateizki, baina hor partidun zehar erdiparen behintzat oso gutxi sakatudik eta errestatzen gaizki ondek hortxe, ondek bezea. Sakez Goñik 6, Belokik 4. Mikel Goñiren sakea. Haure gurutzatua. Aurreko sakearen antzekoa orain bai eraman Belokik. Goñi agintzen, pilota zaila eraman Belokik. Ezker sotamanoz, burlatako atzelaria, Beloki haure eraman ez eritxeko pilota hori. Mikel Goñi behin da berriz emanez, bere lana zein den badaki. Jota jo, oso ondo Oronozko aurrelaria, 19 eta 15, 3 tanto besterik ez garaipena lortzeko. Oso eskura, zailenak izango dira bai. Bakik, hemen buru sake hartuzko eta arrisku asko zegiote binaka baino. Nekeare bai, oain Mikel Goñi bastante nekatuta ikusten dek, ez garritzeko, tanto oso gorra jogatu izkien, nik uste baino askozek gehiago sufritu Mikel Goñik, nik uste baino pelotaka gehiago jodik, nik uste baino gehiago ibilidek, nik uste baino dejada gutxio botadik, eta oso itxure ona eta oso impresio honetan aizatak Mikel Goñi. Sake biurri egau. Bai. Gora jantzaio Ruben Belokiri, ederkiba gozatu du. Eta 7 tantu egin ditu sakez. Mikel Goñik, 35, 2 tantu besterik ez. Hainbeste desio duen garaipena lortzeko. Eta ez ustekoa, batez ere 5 tantuko aldea duelako. Ez ustekoa diru eta favorito Mikel Goñi ez Ruben Beloki atea, baina ez ustekoa, batik bat Mikel Goñi hola ikustea. Itxekien hobeto zehola, baina nik uste horren ondo jokatuko zunik. Eta motzegie, horako batin behartzin. Baina ondo jokatuzkio gaie eta doaiek bazekio Mikel Goñi bauzkela arritzeko muko, garri. Batin behartzin dio Tolosak eta bai, sake laburregi bat ere atera zuen, bai, Mikel Goñik. Eta beti dena izaten dira gara itxarrekoak, hau ere ala zen. Eta honen ondoren, okerra handiago, etorri zitzaion gainera. Ruben Beloki, sakez asko asmatzen hasi zen eta ikus dezagun. 16 eta 20. Sakea Belokirentzat. Badoa txapelduna. Sake gurutzatua gaiztoa jaso Mikel Goñik. Az eskuinka da Belokik. Ondo defentsan, Oronoztarra. Orain ere atzera. Ezin eraman Mikel Goñik. Az zartako eman duen Rubenek. Haundie bai.
aurrekoaren pelotak da hundi, Mikel Goñi nola bai eraman. Eskuiz boleaz, eta oaingoa, ia buru gainetik pasata, ezkerre sartu, baina oso pelotak gaiz zaileguen. Oso urruti jarririk. Hoi behare bai, pelotak gaitu eta oain handigoa berriz. Ile edo bizi, Ruben Beloki. Gauzak partidua aldapagora du. 17 oraindik 3 tantuko aldea Goñiren alde. Sakea oso motza. Gutxigatik pasada. Zarta mandeo eta kanpoa Rubenek. Kanpora Rubenek orain bai. Aukeran du garaipena. Mikel Goñik 21-17. Ia poltsikoan. Oraindikan ere egin beharko du azken tanto hori. Hemen esakea erdiko garriskutsu izatekiok. Ez tek Rubena asmoatzen nahi, baina nola pasaion. Buru gainetik pasatzen ziok, nola jotzen ia bost kuadron, salto inda ezker gantxo jo behar izan di. Pentsa zanoa zijoan pelotoi. Azken sakea, Mikel Goñirentzat. Txaloak, ez da ez gutxiagorako. Badoa Oronozko aurrelaria. Sake gurutzatua. Eraman ondo Belokik. Kantxaren erdira. Ondo gozatuz Goñi. Belokik eskuinez. Ezkerkada bikaina. Ala nola eraman Zabaletik Goñik. Atzera Belokik, hortxe zai. Oronozko aurrelaria eraman. Nagusi orain tanto honetan. Beloki. Ondo sotamanoz Goñi. Ezkerrez, Beloki katzera. Utxe egin du. Eskuin sotamanoz. Utxe egin du Mikel Goñik. 18-21 oraindikan badago bai partidu hemen. Gasteizko geta pilotaleko honetan. Oain diezte bukatu. Tanto hau oso gorra jugatu die. Belokiren sakea. Sake urutzatua. Ezin eramateko sakea Mikel Goñik. Ezkerrez sartu da. 19-21. Sake zaila jarri dio. Ezin eraman Goñik. Mina handia egiten Ruben Beloki sakez. 20-21. Emozioa nagusi bai. Gasteizko geta pilotalekuan. Jendear ez da muitu ere egiten. Denak eserlekuetan geldirik. Ez da ezarritzekoa. Biak ere hortxe inguruan. Tanto bat besterik ez Goñirentzat garaipena lortzeko bi. Belokiri falta zaizkion tantuak. Biak ere kantxan. Errestora Mikel Goñi. Sakea Belokirentzat. Asmatzen ari da ba, orain, Ruben Beloki sakez. Bai, atzen sake haue biurri izan dek aurreko eraman beharrekoa, baino oain bakik nekatuta hankake dardarka otetu hanketan ez teklelek hasi berrin bezin indarra enbeoten eta bakik oain errezau izaten de faiatzen eta hirugarren sakea. Ez da hogei eskatzerik, 21 buruzko. Partido honetan, Mikel Goñik 21, Rubenek 21. Azken tantua. Jokoan eta biak ere zazpina. Tantu lortu dituzte sakez. Eramateko sakea. Baina esan bezala biak ere neka eginda. Ia nekeekin eta nerbiokin da zeakin atzeneko sakeo. Guain di errezau izatetu sartzeko. Ezin daiteke gehiago eskatu. Partidu borobila. Oso tantu politiak, ondo jokatutakoak. Pilotakada bikainak. Eta azkenean, 21. Emozio ikeragarri, frontoien.
21, Tamazazpi hortxe izan du Mikel Goñik, Ruben Beloki. Eta azken partziala Rubenek egindakoa, lau eta utxekoa, txaloak, Belokirentzat, badoa txapelduna. Sake luzea, ezkerrez, eraman Goñik, orain bai, jaso du. Atzera Belokik emanez. Ondo defentsan Goñi, aukerako pilota, Belokirentzat atzera. Baztertuz, eraman Goñik azze pilota jaso duen biparetak Belokik, hortxe da Goñi, atzera. Ez dakigu Beloki jasoko duen. Bai, eta gainean. Gainean da bai, atzera. Haze tantoa. Hortxe du, Oronostarrak pilota aukeran, atzera. Txarraek eta tantoek. Belokik irabazi. Eta tantoek. Eta zoramena. Mikel Goñi bera ere. Erabaz zoratuta pozez gainezka ez da ezarritzekoa. Txapelduna gainditu baitu gaurko honetan. 22-21. Armaieta behidatu. Jende guztia zutik. Eta ikusezazue Mikel Goñi erabaz zoratuta pozez gainezka Joaquin Plazarekin eta jende guztia Mikel entzun ezazue. Ze tanto ikusik dugu. Eta tanto ikusteko eta erresumen bat iteko atzeneko hau izan dut ikeragarri eta atzeneko nenantzeko dezente izan ditu. Atzeneko tanto hau ikusgarri eta harrigarri izan dut. Ze gauzekin ditu, ze pelotak eraman ditu, ze pelotak gara joitue. Emozio ikeragarriko eta bukaera dotorea. Hau ze pelota eman du Mikel Goñik. Ikustekoa izan dut atzeneko tantoa. Erresumen bezala emateko. Hemen bipa eta ez dit behar bezala asmoatzen alare iritsi eta ze pelotaka jotzen Mikel Goñik. Guru gainetik pasa, gurutza duta, Rubenek eraman. Pelotakadak bai, benetan bikainak, ea pilotariak etortzen diren, asmoa bagenun, biekin ere hitz egiteko, eta hortxe bitartean. Horre bolea zeraman, atzea. Haze amaiera eman dioten, azken tanto honekin gaurko neurketari. Hau ikeragarrizko pelotaka dau, gurutzatu, eta Rubenek ezin eraman. Tanto ikusgarri, partidu ikusgarri bukatzeko tanto ikusgarri. Hauxe alda, ikusiko dugu, hemendik aurra ikusiko dugu Mikel Goñi, datorren urteko txapelketetan eta. Bueno, ustez, pixko eta beki xiko goten izela, fiziko eta ongi nago, erru behatu ongi iten du, eta, bueno, pixko eta seguridade hartu, errestorakekin, da pixko eta bili kantxan, da, beste atletik, konfiatzekin nabile, sotaman, ez da, boleaz da, konfiatzekin nabile, da pixko eta hori bejerotuto, da, bekusko dugu,